Ia egunero, hegazkin ugari gure zeruetan arrasto nabarmenak uzten ari dira. Bakarrik gure zeruen itxura eraldatzen ari aldira. Lan gehiegi irudi, kosmetika hutsa izateko. Hegazkinek etengabe isurkin ez ezagun bat jariatzen dute. Goitik behera. Azalera gehiago betetzeko, lerroparek ideak egiten dituzte. Haizeak gainontzeko egiten du, eta zeruan geruza zuri sintetiko bat eratzen da. Hodeiak beste zerbait dira. Jario honek ez du etenik. Zertan dabiltza hegazkin hauek? Lerro parekidea. Parekidea. Lerroak. Haizeak edatzen ditu. Egunero, etengabe, zertan dabiltza? Agian zuri kontu hutsa irudituko zaizu, soegi ezu hegazkinei, odeiei, zeruan arreta ipini, kontu izateari utziko di. Giltza, zu eta zure begiak zarete. Thank you.
sarean gai honetan sakontzen duen bideo kezkagarria aurkitu dut. Ma pensiamo di aver trovato una delle aeronautica militare estatubatuarra populazioaren artean sentsore nanometrikoak janariaren bidez, airearen bidez eta uraren bidez nola hedatu aztertu du. Sentsore hauek organismo barnera sartzeko modua asmatu. Ikertzaileak arrasto kimikoek, germenak, hainbat metal, odol zelulak, lasaigarriak, bario gatza, eta polietilenozko, eta siliziozko, fibra motaren bat ere dutela, frogatu dute. Dalla pelle dei malati di Morgellons e le nanofibre delle scie chimiche sono correlate. I pazienti affetti da Morgellons presentano nanofibre di colori differenti che fuoriescono da piaghe che non guariscono. Le fibre di ricaduta delle scie chimiche sono simili. Esse possono essere identificate attraverso una luce ultravioletta che le fa brillare. I filamenti, campioni di tessuto prelevati dalle vittime del morto e campioni delle fibre del cancro, sono stati inviati nei migliori laboratori degli Stati Uniti. Il dottor Castle e la dottoressa Staniger hanno chiesto a questi laboratori di identificare le fibre. La dottoressa Staniger ha inoltre determinato che i filamenti del Texas coincidono con quelli analizzati. Orain gutxi, Hildegarda Staninger doktoresa toksikologoak ikertutako arrasto kimikoen laginetan aurkitutakoaren arabera autoensanblatu eta autoerreplikatzeko gaitasuna duten nanotresnen inbazio baten aurrean aurkitzen gara. Nanotresna hauek sentsore eta antena dauzkate, eta genetikoki eraldatutako DNA eta RNA zatiak garraiatzeko gaitasuna dute. Nanomakina hauek ingurugiro alkalino batean ugarritzen dira, eta elikagai gisa organismoaren energia, bere mineralak eta beste gai ezezagun batzuek erabiltzen dira. Nanopartikula hauek harremanetan jartzen diren germenen DNA errepikatzen dute. Honek eritasunen ugaltzearekin harreman erabaki horra eduki dezake. Guzti honetan nanoari mota bat implikaturi dago, eta proteina honek autorreplikatzearen bidetik xomorroen edo parasitoen antzeko alanolako forma kimerikoa sortzen du. Gorputzean honelako nanomakinak dituzten aurren jaiotzek plazentaren esi babeslea zeharkatu dezaketela frogatzen dute. Michael Carson, doktore kimikari eta aktivista azaldu duenez, gutxienez 20 milioi estatu batuarrek euren gorputzetan sentsore, antena, ari eta tresna hauek dituzte. Morgellon eritasuna eguneko 1000 kasuko media batean eratzen ari da. Batez besteko hau datozen urteetan haunditu egingo dela esaten dute. Morgellon zen sintomak azaltzen ez dituzten gizabanakoek azaleratu gabeko eritasuna eduki dezakete. Morgellon zen sintoma nagusia azalaren fibrak kanporatzea. Adatto per usare la bioelettricità e per sensori, antenne e strumenti in grado di autoreplicarsi ed autogenerarsi all'interno degli organismi. Orain, lurra eta bere biztanle guztiak giro alkalino batean ugaritzen den nanoteknologia honentzako inguru giro egokia dira. Giro hau bioelektrizitatearentzako egokia da. Antena, sentsore eta tresnen bidez nanoteknologia honek izaki bizidunen barnean autoerreplikatzeko eta autosortzeko gaitasuna du. Zertan dabiltza gure zeruetan? Zertan? Goitik behera. Goitik behera.